Zaintza sektorearen egoera zentroan jarri da eta alde horretatik orain arte aitortza sozialik eduki ez duen sektore bati ahotsa eman zaio. Alde batetik langileen lan baldintzak problematizatu ditugu eta era berean zerbitzuaren kalitatea bera agerian gelditu da. Gainera, emakumeok zaintza guztian betetzen dugun papera ere azpimarratu egin da eta era berean lan banaketa sexualarekin amaitzeko beharrezkotasun hori ere landu izan du. Mugimendu feminista, greba feminista orokorreako deia intzonez, batez ere instituzioi exigitzeko zaintzan eskubide kolektiboi bermatu behar zutela eta beraien ardura zala. Itaiatik greba deialdikin batin gendu guretzako ere lehentasuneko auzi batalako zaintzana, batez ere bertako langileen egoera txarra edo zaintza zerbitzun kalidade eskaxan salatzea beharrezko ikusten deulako, baina ikusten gendu, beste ikuspuntu batetik landu behar gendula auzie, batez ere zentron jarri nahi genduna zalako soldata berdintasunen aldarrikapena eta hori dela soluzio ematen diona auzi. Eta modu horretan indartu dugu greba deialdi hau, bereziki zaintzaren auziak berak mahaigaineratzen duen gatazkari berari zabalpen bat emoteko, eta era berean egindako lanaren bitartez ere bai, nolabait saiatu gara kontzientziazio bat garatzen auziak berak eskatzen duen proposamena bere indartzeko. Alde horretatik iruditzen zaigu gure parte hartzeak ekarri duela horrelako pluraltasun bat, ez? Ireki da ere bai zaintzaren auziari edo zaintzaren auzia hobeto esan ebazteko beste proposamen bat, eta alde horretatik iruditzen zaigu aniztasun hori mahai gainean jarri dugula. Usten dugu soldata berdintasune zaintza auzia terabidea emateko aldarrikapen nagusia dela. Horrek esan nahi duen, horrekin esan nahi da batez ere gizarten ezin dela existitu hierarkizazio bat lan batek edo bestek dauken kualifikazio maila batengatik, ez? Ulertzeulako gizarten lan guztik diela beharrezko, gizarte antolaketa funtzionatu dezan, ez? Zergatik izango da garrantzitsua irakasle bat edo bere bulegoa garbitzen duen garbitzailea baino, ez? Egia da gaur egun hola dela, soldata arrakala oso handia izaten dalako eta soldata arrakala horrek ekartzen du sektore batzuk asko prekarizatzea eta aitortza sozialik gabeko sektore bat izatea, ez? Eta gainari orokorren emakumeek betetzeitun sektorek. Beraz, emakumeok sujetu debaluatu izateari usteko gure iritziz alde batetik lan guztiek aitortza sozial bera eduki beharko lukete eta horretarako beharrezko izango litzateke soldata berdintasunaren aldarria gure ustetan, eta bestetik ere zaintza lan hauek guztiak nolabait gizarte osoaren ardura izatera pasa beharko lirateke, ez? Sujetu debaluatu ongan eror ez daitezen. Alde horretatik guretzat aldarri hau litzateke klaserik gabeko gizarte baten oinarria. Greba orokorraren testu inguruari dagokionez, gaiaren sozializaziorako baliagarria izan bada ere, hainbat erronka utzi dizkigu greba honek. Greba modu simboliko batean egiteak izatez, historikoki langile klasearen eskubideak borrokatzeko tresna bera eduki sustu duelako. Alde batetik, alboratzen delako dena gelditzearen ideia hori eta bestetik ere greba egitea modu individualean ulertu delako, ez? Norberak erabakitzen du grebara jotzen duen ala ez. Modu horretan, grebara atxikitzeko presioa eta beraz lanketa kolektibo hori guztiz alboratzen da. Eta gaina nik gehituko nukena da grebako lanketa ere instituzioi zerbait exigitzea beida edo modu hortan bideratzek ekartzen duena dela ez dela benetan langile klasen kontzientziazioa edo antolakuntza hori indartzen, ez? Azken finean jendea mobilizau da ez bere eskubideen alde antolatzeko, baizik eta bere eskubidek norbaiti eskatzeko bermatu daitezela. Eta horrek epe luzea ekarri dezakena da langile klasen orokorren pesimismo bat edo desmobilizazio bat, jendea konturatzen daren aldarrikapen guzti horiek ez diela betetzen eta konturatzen daren ez dela benetan indar politiko bat sustatu edo garatu horri aurrengo diona orain. Greba orokorran ondoren iteko ditugun lanak handi diez, erronka asko ditugu, batez ere gizarteko sektore zabalenak antolatzen jarraitu beharra aukeu, ez? Gainea importantea da lan guzti hortan emakumeek burrukan parte aktibo bat izatea eta orduan jarraitu beharra aukeu ere tresnak indartzen emakumeek lan politiko inalizateko. Eta horrek balio beharko liguke adibidez zaintza sektoren, ez?
zaintza sektoreko baldintza txarren ardura hundien instituzioak eta enpresak seinalatzeko, baino ere balio beharko liguke gure lan baldintzak burrukatzeko, eskubide politikok defendatzeko, eta hola pixkanaka lortzea indar politiko independiente bat garatzen jutea, aukerak emango dituna guzti honi aterabide bat emateko.